Beste txapela bat dinuko da zierrek, etxea, bat gabajako da, bera, malautik, eh? Oto azia, oso, irua, nesasun. Ana, roke bere, hona, pepetit orzendiz. Txirikituan montara gogor, bakunta bizka, ure, txokolate bizka, eta dorzanak entregatea en junbertan, bat gabajako da, dorzanako, pitzeko. Amen, Iñaki, oto, Iñaki. Hori guna, tondo, horretxe horretxe horretxe. Hame, guztila, de atletismo eskolako, zarizetia. Oso ondo. Hori neska, oso ondo, dago eta eran diorbe. Unia, sondo. Hori dauta, oso dauta, hori, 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 tipo, oso ondo. Gentik horretan, da gentik txoloka, oso ondo. Habe, niñak ibe, izan iaz. Ongi noa. Ondo, eskortik angarta, ondo. Zorri dute, ondo kete. Eta umi gaia eta aia, umi gaia eta aia. Hauzera, hauzera, politxena, horretazko dute egurtu haitzen. Caramelo, esta medalla le ha dado a tener un poco, vos sos dos. Esta, aprovecha ahí. Ori, ori, es tu bonata. Ori, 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 ori. Veterano neska. Berri, Iñaki, honetor Joana. Tiene una conexión que llamamos de Joana Osa. Txalo, bero bat. Ahora no la idurre faltaba. Bueno, bero no contamos a Nixer. Exacto, el descanso que se han empezado a darte go. Se perre chuti que torri de Abin Eskiol. Iñaki, no chuti. Iñaki, no chuti. Iñaki, no chuti. Iñaki, eta lehen, azieru gartetxea urtenbe, amalau minutotik bajara horna.
Zorionak irunoi. Txalo bero bat. Gehatu hortxe, ze horren tarrenin benetan okota hondiz dakit, arraizia erateko. Egia eta hiri ondo, gora mesedez, aurten be, regalo bat ditu hau, Marino konzerroak emondako, atune jango zu ordena honetan da. Ebe, ari aurra jarretzen arte dezozkoi.